Kaixo, ongi etorria zenbaki errealen multzoa aztertuko dugu. Hortarako gogoratu zaitez ikusi ditugula bi multzo. Zenbaki arrazionalen multzoa eta irrazionalen multzoa. Bi multzoiek biltzen baditugu, lortzen dugu zenbaki errealen multzoa. Zeintzu dira zenbaki arrazionalak? Bako multzokoak. Ditugu batetik arruntak direnak, 1, 2, 3, 4, 5, etengabe jarraitzen duen serie bat da. Gero osoak dira, hau ez da aparte, 1, 2, 3, 4 aparte, zeroa eta minusak, eta falta zaizkigu gainontzeko guztiak. Zeintzu dira? Zatiki moduan jarri daitezken zenbakiak, adibidez 2 heren, 1,5 periodo bihurtu daiteke zatiki, hau ere bai, hau hamartar zehatzara lortu ezakegu zatiki izatea, horan zatikien multzoa izango izateke hau, arrazionalak, eta gero ikusten duzu hemen parte bat dagoela, eta hauek ezin dira bihurtu zatiki, horretik dira irrazionalak. 2-en erroa, pi, 5-en erroa, 6,4, infinito arte, zifrak aldatzen dihoazte, ez du periodorik. Hemen dago, badirudi periodoa dela, baina ez da periodoa, 10,10, 1,100, 1,100, infinito arte. Orduan, hauek osatzen dute zenbaki errealen multzoa. Hau izango litzake zuzen erreala, orduan hemen kokatuko genituzke zenbaki erreal guztiak. Irrazionalak eta arrazionalak. Multzo honek ahalbideratzen digu matematikako eraiketa gehiagoren soluzioa lortzea. Adibidez, zenbaki osoekin ari ginenean, 3 gehi 2, 5, 3 ke 5, minus 2, lau bider minus 2, minus 8, soluzioek genituen, arrazionalekin zer gertatzen da, bani badut 3 zati 5, badut soluzioa, 3 5, orain hemendik aurrera, bali badugu berretzaile bat, adibidez, 11 ber 2 heren, honen soluzioa ere badugu. Honen soluzioa badakizu dela zenbaki erreal bat. Baina, oraindik ez ditugu soluzio guztiak. Berretzaile batzutan ez dugu lortuko zenbaki erreal bat izatea. Zeintzu dira horiek? Ditugunean berretzaile moduan, 7 erdi, edo 4 bat, izendatzaile bikoitia, eta hemen, oinarrian, minus bat. Adibidez, minus 2, edo minus 5. Hauekin zer gertatzen da? Badakizu, zatitzailea pasatzen da horrea, eta lau. Hauek ez dute soluziorik zuzen errealean. Joan beharko genuke zuzen ontatik kanpora. Horrea, edo planora. Horiek zenbaki konplexuak dira. Hori dira hurrengo multzoa izango ditzake, eta ez da DBH laugarren mailako multzo bat ikasi behar duguna. Bestetik gogoratu zenbaki erreal bat dugunean, nola koma eta gero infinito zifra dituen hurbilketak egin beharko ditugula. Edo biribildu, edo eten. Eta bere errore ere kalkulatu beharko dugu. Eta amaitzeko azaldu nahi dizut multzo hauek nolakoa diren, ze tamaino edo ze neurrikoa diren. Eta nik uste dut jarraitzen badezu prozedura hau, liruratuta geldituko zela. Hartzei batek konprobatu behar bazuen aspaldi ardi guztiak zituen, ez zuen derrigorrez zenbakia jakin behar, egin zezakena zen ardien multzoa konparatu nire poltsatxoan ditudan makiltxoekin. Orduan, ardi bat pasatzen dela, ateatzen dut makiltxo bat, pasadelako ardia. Beste bat, beste makiltxo bat. Orduan, pasatzen dira ardi guztiak, eta pasatzen ditut makiltxo guztiak. Kopuru bera dago. Nik ez dakit zenbat dira, baina badakit ardi bakoitzangatik dagoela makiltxo bat. Egun batean pasatzen direla ardi guztiak, eta nire ez pasatzen makiltxoak, eta azkeneko ardia pasatzen denean, oraindik makiltxo bat baldin badut pasagabe, esan nahi du ardi bat galduta dagoela, eta joan beharko nuke ardiaren bila.
metodori jarraituko dut orain multzo hauekin. Pentsa dezagun dugula multzo hau, bat birula bosei, beste hau, M multzoa, A, B, C, D, E, F, beste multzo hau N, karratua, borobila, triangelua, marratxo, eta beste izartxoa. Konparatu dezaket elementuak, bai, nola? Ba, egiten dudanean aplikazio bilektibo bat. Nik egiten dudana da, elkartu, elementu bakoitza olako batekin. Bata ez elkartzen, elkartzuk eta horrela ere, berdin du. Gauza zer da? L-ko elementu bakoitza, M-ko elementu batekin bakarrik dago lotuta, bai. Eta M-ko letra bakoitza dago L-ko batekin bakarrik lotuta, bai. Baten bat, soberan dago edo faltan dago, ez. Horrek esan edu, bi kardinalak, kopuruak, berdinak direla. Jarriko genuke errela. Kardinala, L. Berdin, kardinala, M. Eta konparatzen badut M eta N, ba berri lehenko genuke. Adibidez, A honekin, B horrekin, C horrekin, D horrekin, E honekin, eta F dintzat, ez dago. Horrek esan nahi du, M-ren kardinala, N-ren kardinala baino handiagoa dela. Zergatik, hemen elementu gehiago daude, hemen baina. Hemen daude elementu batzuk, ezin direnak lotu N-rekin. Horra jarriko genuke horrela, handiagoa, kardinala, N baina. Hau da, multzoak finitoak direnean, hau da, mugatuta. Zer gertatzen da gure multzo hauekin? Infinitoak direla. Horrean, oso zaila hori kontatzea, ez da? Nola dakigu nundagoen gehiago edo gutxiago, badakigu, N izatekotan gutxiago daudela Z baino, ez da? Barruan daude, bai hori, horrela da, benetan, esango nuke horrela dela? Hortarako egingo duguna gauza bada, definitu zer den multzo infinitu bat, Kantorrek esan zuen bezala. Eta multzoa, noiz da infinitua? Multzo baten azpi multzo bat hartzen dugunean, bere elementuak dituenean, multzo osoan dituen aina. Adibide batekin azalduko dizut. Pentsa dezagun dugula hau. A, B, C, D, E, F. Esan dugu, hau dela, M multzoa. Hartzen dut azpi multzo bat. Adibidez hau. Eta hori dituko dugu, M azpi bat. Horra, jartzen dut M azpi bat hemen, D, E, F. Eta hemen, M multzoa denak. A, B, C, D, E, F. Azten ez lotzen, haunekin, azpi multzoak ditu, multzo osoa baino elementu gutxiago. Horrek logika du, ezta? Nola izango du gehiago? Barruan dago eta. Kantorrek definitu zuen bezala, infinitua denean, hemen dauden elementuak, eta hemen dauden elementuak, kopuru bera dute. Hoi da infinitua. Horran hasiko gera, ere multzoa ikusten, ea benetan, zenbaki edo elementu infinitua dituen edo ez. Ordenatuta jarraitut zenbaki arruntak, bat, bi, hiru, lau, bost, infinituak berez, eta hemen jarriko dut. Azpi multzo bat, erauntara. N, baldin baden hemen jarriko dut, bi bigarren. Bi bigarren zer da bikoitiak, horra dituko dugu, bikoitien multzoa. Horra, zer da beneko bikoitia? Bi, lau, sei, zortzi, amar, amabi, amalau, jarretzen du, aurrera. Hasten geha lotzen. Bat honekin, haunekin, jaten geha. Ze ikusten duzu? N-ko zenbaki bakoitzak bikoiti bat du? Bai. Baldago N-ko baten bat ez du nabele bikoitia? Dena du, bakoitzak du bat. Horrek esan edu, hemen dauden elementuak eta hemen dauden elementuak kopuru bera daudela. Ez daude aduntak gehiago bikoitia baina.
demostratu dizut, bietan elementu bera daudela. Kopuru bera, kardinal bera. Orduan, n multzoa infinitua da. Zergatik, badulako azpi multzo bat, bikoitiena, baita ere, lotzen dela olako elementu bakoitzakin. Baina bikoitia egiten den bezala, ineteke iruko multiploak, boste multiploak, edo zen. Lortu daitezke nahi ditugun azpi multzo guztiak. Orduan, lehenengo esango dugu, n multzoaren kardinala infinitua dela. Orain, konparatuko dugu z multzoarekin. Bi multzoak modu honetan jarri ditut, ze iruditzen zaizu, zer egongo dira? Zenbaki osoak gehiago arruntak baino? Hau da, hemen elementu gehiago daude hemen baina, goazen ikustea. Bilek infinituak dira, Egingo dena horrela da. Bat, arrunteko bat, lotuko dut zerrekin. Bikoitiak lotuko ditut positiboekin. Eta bakoitiak, bat kenduta beste guztiak, negatiboekin. Galdera da. Zetako zenbaki bakoitza n-eko batekin lotuta dago? Bai, positibo guztiak dute bikoitin bat. Eta negatibo guztiak dute bakoitiren bat. Eta zeroa ere bai batekin. Horrek esan nahi du, z multzoan dauden elementuak eta n multzoan dauden elementuak konparatzen baitugu, kardinal berdina dutela. Ez daude z-an elementu gehiago n baino. Nahiz eta guri ditu, z gehiago izango dela n baino. Zer hemen positiboa bakarrik dira, eta batetik hasita. Hemen ezker eskubi. Biek dituzte elementu bera. Harrigarria ez da? Goazen pixka bat gehiago. Oan hasten gira gauzak komplikatzen. Kumultzoak arazo gehiago ematen ditu. Zergatik? Zer ni badakit bi eta gero hiru dela, gero lau, gero bost, minus hiru baino lehenago minus lau dagoela, baina hasten gira nia zenbaki arrazionalekin, hemen batetik bira zenbat arrazional daude? Infinito. 1,2, 1,203, 1,345, 1,757,780. Edo zen zenbaki, esagerazio bat. Infinito zenbaki daude hor. Eta hemen beste infinito daude. Infinitoak zuen zeruz ez zaizu. Zer daudela? Arrazionalak gehiago daudela arruntak baino? Pentsatu pixka bat. Eta orain, jarriko nik eskema, eta oso zaila da, jakitea benetan gehiago dauden edo berdin dauden. Intuizioak zesaten dugu askoz gehiago emarrula. Baina behar badago metodo bat esateko kopuru behar dagoela. Egitea nola. Zenbaki arrazionalak ezin ditugulako ordenatu txikienetik handienera egin dezakeguna da beste hau da. Taula bat jarri eta jartzen dut. Oso bat, erdi bat, eren bat, goian, zenbakitzailea bat dutenak. Eta ordenatuta. Hemen, zenbakitzailea bi dutenak. 3 dutenak. 4 dutenak. 5, eta horrela. Infinito arte. Ezta? Hor? Eta hor. Hemen, lortuko gaituzke, zatiki guztiak. Daude guztiak. Ez da balako mugarrik. Orain ikusirik zer egingo dudan. Hemen ikasiko naiz, joan eskubira, diagonala, horrela, diagonala, horrela, diagonala, jetxi, diagonala, eskubira, diagonala, jetxi, diagonala, eta horrela. Ordenatu ditut. Zenbat? Diagonalak infinito daude baita ere. Eta horrek, bai egin dezakedala aplikazio bilektibo bat. Jarri dezaket hemen, n multzoa, hemen q multzoa, eta jartzaitut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bueno, hori, eta bukatzen. Eta q multzoarekin, berdin ez. Oso bat, erdi bat,
bi oso, hiru oso, horren bi erdi, hau ez du jarriko, zer honen baliokidea da, eren bat, laurden bat, bi eren, hiru biren, eta horrela. Lortzean joaten naiz, Ze ikusten duzu? Arrazional gehiago daude zenbaki arruntak baino? Hemen gehiago daude hemen baino? Ez daude gehiago. Ze zuk esaten baiazu, hemengo edozi zenbaki badu bere arrunta. Ez daude gehiago. Hau da, nire lehenengo ez ikusi nonean arretuta gaitu nintzen. Ze, ikusten nuen medikonean infinito daudela, eta horrean infinitoak, eta esaten baina infinito hau ez da handiagoa, kuren infinitua ez da handiagoa arruntera baina. Orduan, hemen dauden elementuak, hemen eta hemen, infinitoa bintzat berdina da. Harrigarria, ezta? Bueno, hau da, kantorrek ateaztuena, eta faltazegu urrengoa. Kantorrek ere jarretzun ikusten erre multzoa, ea infinitoa berdina den. Lortzen badugu hori, basamo nuke, denetan daudela elementu kopuru berdina. Honen arte, kardinala, onena eta onena, berdina da. Errerena, zenbaki errealek arazo bat dute, ezingo dugu ordenatu hemen bezala. Orduan, beste prozedura bat jarraitu beharko dugu. Ikusi nola egiten dugu. Zenbaki errealak ezin direlako ordenatu, egingo dut beste prozedura bat. Simple izateko, eta zuko bete ulertzeko, egingo dut zerotik batea bakarrik. Ikusiko dugu hori nola egiten den. Zer egin dezakegu? Suposatuko dugu, jarri daitezkela zenbaki guztiak. Eta hemen dagoela zerrenda guztiak. Desordenatuta, baina hemen daude zenbaki herriak guztiak. Zenbat daude infinito, ez da? Hori argi dago. Baina desordenatuta, berdin zaigu. Nik egingo dana izango da, honentzako jarri bat, honentzako bi, honentzako hiru, honentzako lau, honentzako bost, honentzako sei, eta hau da hene multzoa, gogoratu. Galdera da, hemen daude zenbaki guztiak? Seguro horako bakoitza dula horlako bat? Demostratzeko hemen badoela zenbaki batzuk ez, asko lotu gabe honekin, egingo dela zenbaki bat ikusi nola sortzen dudan. Pentsa dezagun hartzen dudala lehenengoaren hamartarra, bigarrenaren hamartarra, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, seigarrena. Eta sortzen dudan zenbakia horrela izango da. 0, bat denean, batiko jok, gehi bat. Horren da, bi. Bat denean, gehi bi. Bat delako berriro, gehi bi. Bat delako, gehi bi. Kasualitatea. Hiru delako, lau. 6 delako, zazpi. Hain ez beti, erantzten bat gehiago. Zazpigarrenean, hau baldin bada elementua, baldin badu adibidez 0, hiru, bi, bat, lau, bost, bederatzi, hiru, torrela, bederatzi baldin bada, bat erantzi behar diot. Orduan, jarreko dut 0 bat. Hau da zenbakia. Eta jarretuko nuke infinito arte, bakoitzari zifra bat aldatu diot. Galdera da, zenbaki hau hemen dago, ez. Lehenengoa desberdina du. Hemen dago, ez. Hemen dago, ez. Ez dago, ilune. Joaten manez beraino, ala infinito daño, beti edozein zenbaki hartzen dela, honek zerbait desberdina du. Horran, zenbaki hau ez dago hemen, ez da lotu. Ene multzoko zenbakiekin.
gehiago daude. Eta hau egin dudan bezala, egin daitezke nahi ditudan guztiak. Adibidez, bigarrenak aldatzen, bi bat diagonalean edo nahi den bezala. Horrek ze esan nahi du? Zenbaki errealak gehiago daudela, hau da, bere infinitua handiagoa dela beste hauena baina. Orduan, pentsatu behar dugu, guazten gainean, hemen zenbakiak kokatzen, arrazionalak eta irrazionalak, irrazionalak bete egite dutela. Hau da, dena irrazionalez beteta daudela. Arrazionalak, badaude, infinito puntu, baina irrazionalak askoz gehiago. Kenduko bagaitu hemendik arrazionalak, ideiak denukena baituko. Ze irrazionalak askoz gehiago dira. Orduan, gu ikaste ditugu arrazionalekin eta lanean eta horrela, eta gero kontua zen geha, errealitatean, irrazionalak askoz gehiago daudela. Orduan, lehenengo adiz egiztien geha kontuatzean infinito baino gehiago daudela. Badela trans infinito batzuk. Greziarrek ezagutzen zuten adibide bat jarriko dizut orain, pentsa ezagun zuzen edo zuzenki errealean gaudela, egin dezakeguna gauza bat da, ikusiko dugu. Lortzen nahi dut, bi ertzak eta bi hauek, puntu bat lortzen dut. Puntu hori deitu behar adibidez, P. Ne esaten bari daztu adibidez puntu hau, G. Elkartzen badut. P-rekin, ez da hemen, hemen puntu bat agertzen da. Esango dugu, G lehena. Hemengo puntu bakutzak hemen beste puntu bat du? Bai. Horrek zesan nahi du S zuzenki honetan, ez daudela R zuzenki honetan, baina puntu gehiago. Puntuak berdinak daudela. Bai batean eta bai bestean. Eta zer gertatzen bada luzatzen badut kilometro bat? Berdin. Hemen dauden puntuak eta kilometro batean dauden puntuak berdinak direla, kopuruz. Eta luzatzen badut lurraren diametro guztia, baita ere. Eta galaxia, ere bai. Horra pentsatu zazu. Hemendikonea, dauden puntuak. Eta gure galaxia guztian, luzera batean, dauden puntuak kopuru berdina dela. Horregatik, infinitokin gabiltzenean eta ondo pentsatu badetugu gauzak, logika bat dugu, intuizio bat dugu, baina hasten gainean demonstrazioak egiten, beste mundu berri bat agertzen zaigu, ezta? Eta hori da, zenbaki errealekin gertatzen zaiguna. Orduan hemendik aurrera, hasten zeranean, behin arteko eraiketak egiten, pentsatu, ze edertasuna dagoen hor, zenbaki horiek, ze derrak diran, koma eta gero, zenbat zifra infinito ditu, eta nik uste dut postasun batekin arituko zirala, basten gehanean, berreketak, erroketak, logaritmoak, eta bar. Buruan hau izango duzulakoan aurten, ze aurten zenbaki errealekin ibili behar dugu, esperantza horrekin amaitzen dut, beste bat arte, agur.